Ba, alde batetik pena handi bat, ba, bueno, ba, intelektualak intzai handi bat jundalako, gure oso gertukoa. Beste alde batetik baita ere, azken momentu arte, bueno, bere gaitasun intelektual guztiak intzegoelako, eta bandik emateko zuelako, eta ez da ia bete bere azken liburu entregatu zuela, eta esan edut, bueno, oraindik erabat aktibo zegoelako bueno, bere lan horretan, ez da. Eta beste alde batetik sensazio bat ere bai atzo izan nuen, gai izango te garen, Juan Mariren figura ezagutzeko, errekonozitzeko, eta behar duen onarpen eta maila nazionala emateko, ez? Batzutan pentsatzen da, Juan Mari behar bada igual ekintzaile bat bakarrik izan dela, edo bueno, egiturak sortzen, edo egitasmoak sortzen han eta hemen ibili dela, eta horretan asko ibili da, baina intelektuala handi bat izan da. Eta, bueno, herri honi badan eman diola, eta berak seguraski, etzu nahiko zentzu honetan Euskal Herriaren simbolo izan, edo bueno, gauzak nola gertatu dien ikusita, baino hala dela. Baioneako emandun guztiarekin, nola baite, bueno, asko esango zuten honezkero, baina bueno, ba, gerra osteko desertu horretan, ez, euskararen agonia, hiltzeragoaz, eta hiltzeragoazetik norri izateragoaz, eta hori gauzatzeko gaur arte egin duen bidea, oparoa eta emankorra eta eskuzabala, alde batetik egindako lan horren eskertza eta errekonozimendua, eta bestetik lan horixe bera egiteatik, bere larruan sofritu izan duena, egunkari kasu dugun atxiloketa, torturak, eta horrek azken finean gaitza sortu diola, eta gaitzak eraman duela, ba, berez, lanean segitzea tokatzen zitzaion, eta lanean segin nahi zuen Juan Mariri. Ba, nik uste gauza asko daudela nabarmentzeko, bat figura erraldoi baten aurrean gaudela, alor asko landu zituena, lan asko egindakoa, eta guztietan ikusten erreferentzia izan zela, bai berak egindako ikerketetan, bai landutako pentsamenduan, bai jorratu zituen hainbat alorretan, baina gaineran ustez izan da euskaltzale aktibo bat, konprometitua. Ikusi dugu egunkarian, ikusi dugu aldizkariak sortzen, ikusi dugu euskal gintzaren inguruko hausnarketetan, proiektuetan, eta gero izan da persona gertu bat, izan da persona bat apoiatu dituena inbeste egitasmo, ez dakit, esango nuke ba, mende, joan den mendeko eta mende hasiera honetako euskal gintzaren erreferentarik handienetako bat hil zaigula. Bueno, lehenengo eta galera ikaragarria handia, ez da? Euskara eta euskal kulturarako ekintzailea, pentsalaria, intelektuale handi bat eta referente bat guretzako, batez ere, bueno, gure belaunaldi eta urrengo belaunaldietarako ere. Berak esaten zuen ba, berak egindako lan guztia eta erabili basala tresna moduan, ez da? Ametsak bete ahal izateko, eta nik beti hori daukat buruan, ez da? Hizkuntz politikan gure hizkuntz txikiaren normalizazioan amestu behar da eta ametsak izan behar dira eta lan egin eta berak horretara motibatzen gintuen eta motibatzaile handi bat niretzako egia esan eta bizkaitarrales ere ba, bueno, arronago, ez da? Halako figura handi bat eta referente handi bat bizkaitarra eta bueno, gero Gipuzkoan bere egindakoa, baina guretzako galera ikaragarri handia. Ezagutu dut juizioaren sasoian, ni gana etorri izan momento baten nahi zuela ni bere abokatua izatea egunkariaren prozesuan, eta bueno, ezagutu nuen eta iruditu zitzaidan, osea, persona bezala, kriston persona, osea, bonomia topera. Eta gero, bueno, intelektual bezala, ba, kriston izan da. Baina, hori, persona ona. Sano ona. Eta nik asko maite izan dut. Beak beldur asko sakan, orain gaur egunean dagoen egoerakin, euskal kultura nondika noa bideratuko zan, edo ze gertatuko zan.
Nik esaten nion, azkeneko une arte, esateo, lasai oteko, osea, hemen jende militante eta militante kultura da, eta jende profesionala garatu izan dugu, elkarlana garatu dugu, eta nik uste dut, etorrera, ez dago inorentzako aseguratua, baina era batea hobestea, aurre ateako gehala eta gauzak egingo ditugula. Beraz, ne alderritikan, Juan Mariri lagun bezala eta kide bezala, bakarrikan eskerrak eman nizkiot, bueno, elgarrekin urte hauetan egin dugu lanagatik. 1940, ez amalauan, ezagutu genuen elkar Arantzazun. Bueno, ordutik urte asko elkarrekin, ikasten, gero bizitzen eta lanean. Bueno, Juan Marirekin galdu dugun ikuste euskal kulturgintzan, euskalgintzan, haundietan haundia. Haundia, batetik, berak egin duen lana personala, ikertzaile, idazle, kazetari, eta bigarren, zuzendari eta kudeatzailea. Juan Mari dugula beste azken urte luzeetako euskalgintzaren eta euskal kulturgintzaren zapalkuntzaren eta persegizioaren simbolo nagusietakoa. Esango nuke herri txiki bateko erraldoi bat izan dela, eta intelektual osoa, eta intelektuala berizten du nik eruditotik batek asko jakin dezake, baina gero ez da berbala gizarte hori emateko gai, eta Juan Mari zerbait izan baldin bada hori izan da. Ekarri dugu jakinduria, ekarri dugu modernokasuna, jende askok berbala apreziatzen ez duna, ze bere jakinduria jakindu aplikatzen Euskal Herria behar zituen gauzetara. Liburu mundua aztertzea, kultura aztertzea, zentsura aztertzea, euskararen egoera aztertzea, horiek izan dira, eta ez dira lan akademiko soilak izan, baizik eta herria behar zituen azterketak izan dira. Gizona handi bat, gizona handi bat, eta nik asko maite izan dudana. Bueno, nik uste dut nabarmendu behar dana, da euskal kazetaritzan izan duen, izan den figura eta jokatu duen papera. Ez da edonolako persona bat, lanez erakutsi digu zer izan behartzen euskarazko kazetaritza, eta berak dano dakigun bezala dena eman du horretan, ez da? Eta nik uste dut esan behar dela berak finkatuta utzi duela kazetaritzaren oinarri batzuk zertzuk izan behar diren, eta niri gustatuko litzaidake bere izena ba, belaunaldi berrien eskola liburuetan agertzea. Uste dut beti gogoratzeko persona bat izango dela, eta ala izan behar, ala gogoratu behar dugula guk ere. Bueno, nik uste dut izan dela herria ezagutu, maitatu eta eraikitzeko oinarriak oso garbi zituen eta oso garbi transmititu zizkigun belaunaldi baten izarretako bat, zalantzarik gabe, ikasgai eta ikasketa handiak utzi dizkiguna, kolektiboki eta baita pertsonalki ere, eta adiorik ez, Juan Mari. Juan Mari maisua izan da zentzu guztietan, eta lantaldeak sortzeko, proiektuak aurrera eramateko, eta hori guztia goxotasunez eta giro honean egiteko, izan da dudarik gabe nik nire bizitzan ezagutu dudan pertsonarik eredugarriena. Elkar, egunkaria, zer ez da izan euskal kulturan azken 40 urteetan berak parte hartu ez duena, ezta? Euskaltzaindian, Euskal Idazleen Elkartean bere garaian, Usteiren sorreran, proiektu guztietan bera eta Jakin taldea, ezta? Hor egonda, ezta? Eta gero berak bere intelektual mailan, bere ibilbide pertsonala, ezta? Kazetari eta soziologo gizara, euskal liburugintzaren azterketa osoa bera izan da azken 40 urteetan hori landu duen Euskal Herrian, eta hor utzi digu herentzia handi eta latz bat, horri heldu behar hor gai horri heldu behar diogula. Maisu bat, lagun bat eta eredu bat, eta ja gugandik harago simbolo bat. Amarik hitzez eta ekintzez ja barnebiltze zitulako, ez da, guk egin nahi gendun hori, ez, ba, egunkaria sortzen gidatu bintunean, o gidarietako bat izan zanean, baina berak bere ibilbidetik bazekarren, ba, gu gerora ikasi dugun ikuspegi nazional hori,
zabaltasun, irekitasun, pluraltasun hori, kulturgintza politikaren autonomiatik egiteko obsesio hori, ez? Guretzat azken badian zen kazetaritza independentziatik egitea eta euskalgintza gizarte ekimenetik, gizarte zibiletik egiteko joera hori, ez? Orduan guretzat gero egunkaria bihurtu zana, gero berria bihurtu dana, jakin zana, berak, bere zaberrekin oso ondo laburbiltzen zuen, eta oso gertuko zen, eta eskuzabaltasun ondilez erakutsi zigun bidea, eta ondoren gentozen hori bidea ireki eta konfiantza emateko ere jarrera izugarri ona eukizun. Batez ere berarekin eskerrona daukat.